Lorea Ibañez amurrioarra da, baina uneotan nazioartean daukagu, Frantzian hain zuzen, Euskal Etxeko kidea ere badelako. Kaixo Lorea, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo, zuek? Baita, hementxe, korrika dela eta irrikitan badakizu aurten zure herritik abiatuko dela, amurriotik, martxoaren 31an, baina entzun dugu Parisetik ere igaroko dela, ezta? Bai, aurten ere korrika antolatuko dugu Parisen, laugarren edizioa da, Pariseko kaleetatik ibiliko garena, eta urtero lehenengo edizioan egin genuen ibilbide berdinarekin jarraituko dugu, guztira 3 kilometro izango dira, Pariseko Sakrikerrektik irtengo da, eta bukatu Pariseko Euskal Etxean. Eta aipatu duzu, korrikan ere bai antolatzeko asmoa duzuela, baina urte asko badirela, ez? Euskal Etxeak ekimen hau antolatzen dituenetik. Horixe da, aurten laugarren edizioa da, korrika antolatzen dugula Pariseko hori kaleetatik, lehenagotik antolatzen zen korrika bat, baina bakarrik Euskal Etxearen barruan egiten zen, eta, bueno, baduela ja 8 urte, uste dut, bai, ja 8, Pariseko kaleetatik hasi ginela, 3 kilometro horiek korrika egiten. Euskararen alde egiten. Hori galdetu nahi genizun, ea zein den helburua, zer dela eta antolatzen duzue, korrika bertan ere? Guretzat korrika bat antolatzea Parisen beharrezkoa izaten da, batez ere, euskara mundura zabaltzeko, ere bai aldarrikatzeko Parisen euskaraz hitz egiten dela, gutxi izan da ere, baina Euskal Etxean euskaraz ikasten daudela jendeak, klaseak hartzen dituztela, eta horiek ere bai animatzeko euskararen alde egiten dugun ekitaldia delako korrika. Imaginatzen dut, Paris bezalako hiri handi batean horrelako ekintza bat antolatzea ez dela erraza izango, ez? Zer suposatzen du atzean, zer nolako lana dago? Normalean, batez ere, zailena da prefekturarekin hitz egitea, baimenak lortzea, eta gero, behin baimenak izan da, manifestazioa egitea, hau da, korrika berez egitea. Normalean furgoneta batekin kontatzen dugu, eta bertatik, musikarekin joaten gara, lehenengo urtean bakarrik megafono bat izan genuen, eta hor egon ginen nik abesten, sardina bat eta olako gauzak, gaur egun ja hobetu gara, eta ja musikarekin goaz, mikrofono batekin, eta amplifikadore batekin, eta horrek asko laguntzen du lana. Batez ere, hots kordak ez apurtzeko hainbeste. Imaginatzen dut irudia bitzia izango dela, ez? Horrela, astean zehar edo asteburuan noiz egiten duzue? Aurten martxoaren 12an izango da, larun batean. Ere bai, esan behar da dugu, paristarrei asko gustatzen zaiela beti lehenengoak izaten edozein gauzetan, eta horregatik korrika beti antolatzen dute 2 edo 3 aste Euskal Herriko korrika baino lehenago egiten dute. Orduan aurten ere bai, nik uste dut lehenengokoak izango garela, diasporan hasiko den korrika piloekin lehenengokoak izango gara, primizia izango garela. Paristarrak. Korrika aipatu duzu, Pariseko kaletan zehar ere egiteko asmoa duzuela, bestelako egitaraurik prestatu duzue, Lorea? Bai, behin korrika bukatzen denean, sagardotegi bat antolatuko da. Opa! Bai, sagardotegi bat, eta gero kontzertu bat daukagu iparraldetoko talde baten eskutik, Sanonim izena daukatela, eta bertan esango dugu romeria moduko bat, eta dantzatzeko, dantzaldia. Irekia da ekitaldia, imaginatzen dut, ez? Edo sarrerak eskuratu beharko dira, edo zer egin behar du? Sagardotegirako sarrerak eskuratu behar dira, batez ere, hori, komensalak zenbat diren jakiteko. Normalean horiek ekitaldiak nahiko jendez gainezka egoten dira, jende asko animatzen da sagardoarekin, eta gero dantzaldia mundu guztiarentzat zabalik egongo da. Horrela, ideia bat egiteko zenbat lagun elkartzen dira gutxi gora bera Pariseko korrikan?
Oroar, 50, 60 pertsona inguru, gutxi gora bera, urtearen arabera batez ere. Urtero beti zer daukagu, lehenengoko urtea adibidez poliziak jarri nahi zegun gure kamioia azkenak eta haiek aurretik joan, bidea markatzen, nik esan nien ezetz, joan behar ginela musikarekin, claro, aluzinatu zuten espero olako manifestaldi alai bat egitea. Bigarren edizioan uste dut izan genituela derrigotu gintuzten korrika egiten azeretatik, espaloietatik joatea, guk gorrarenak egin ginen eta egin genuen korrika lasai gure bolara, eta duela ja 3 urte, justo koinziditu zuten Gilet Jaune mugimendua zegoela, eta Montmartren zeuden estilo pilo bat, eta gu haiekin, gure txaleko moreekin, oihukatzen gilet viole euskararen alde, eta jendea aluzinatzen du, klaro, oso alaia denez, guri begira gilet jauneak eta nortzuk dira, ze hizkuntzetan ari dira, musikarekin eta denarekin, bai. Anekdotak batzuk baditugu behintzat, liburuxka bat egiteko, bai. Korrikako ekimenaren, bitxikeri edo ezaugarritako bat bada, beti lekukoaren barruan mezu bat egoten dela. Normalean mezu bat egiten dugu, aurten momentuz ez dugu pentsatu, zeren inguruan egingo dugun, edo agian Euskaldun berri bateri, ikasle bateri utziko diogu hori mezua egitea, zer den berarentzat euskera edo zer adierazi nahi dion, agian hori polita izan daiteke, beste ikuspuntu batetik ikusita, orduan hori aukera bat izan daiteke, baina momentuz ez dugu pentsatu egia esan. Eta korrika antolatzaz gain, Euskal Etxeak hainbat ekintza eta proiektu ere garatzen ditu urtetan zehar, martxoaren 12an ez den data batean ara doanak, zerekin egingo du topo Euskal Etxean? Pandemiatik ona, egia esan, Euskal Etxean nahiko ekitaldien dagokionez, nahiko mantxotu egin da, esan beharra dago, ahuldu egin dela, baina, noizean behin kontzertuak egiten dira, dantzaldiak egiten dira, sagardotegiak egingo dira, nik uste dut hau 3. edizio izango dela, korrikarekin batera, mus txapelketak daude, hori seguru, horiek ez dira utzi, eta poliki hasiko da, nik uste dut ekitaldi kopurua handitzen, areagotzen, orain ja pandemia pixka talde batera joan dela. Oso ondo, Lalea, imaginatzen dut, Parisen egonik martxoaren 31an Amurrioko hitzordu edo hasiera hori ez dakit zuzenean jarraitzeko aukerarik izango duzun edo nola biziko duzun? Amurrion egongo naiz, eguna libre askatu dut, eta han egongo naiz normala, den moduan. Behintzat niretzat ere bai oso ilusio handia egiten dit Amurrion hasteak, eta nola ez han egongo naiz oihukatzen euskararen alde Pariseko dortsaltxoarekin. Oso ondo, Lorea, espero dugu bertan ere zurekin egotea, Arralda komunikabidetik zuzeneko emisioa egingo baita goiz osoan zehar, eta bertan ere behin Pariseko korrika igarota, zelako lekukoak eta esperientziak bizi izan dituzuen, gurekin ere partekatzen jarraitzea. Eskerrik asko, eta laizter arte. Eskerrik asko, agur!